aparatu aurkeztuko dizuegu eta taldekideak Josu, Nora, Izan eta Zirmara. Zertarako balio duz arnaz aparatua? Arnaz aparatua oxigenoa lortzeko balio du. Bestela, gure zelulak hil egingo lirateke. 10 atal osatzen dute. Sudur hodiak. Airea sudurretik sartzen da eta hori esker berotu eta garbitu egiten da. Ahotik ere aire hartu daiteke sudurreko bidea eta ahokoa faringean elkartzen direlako. Epiglotisa. Epiglotisa organo bat da eta ez du uzten haringean janaria sartzea. Faringea. Faringea, laringea eta estegorria elkartzen ditu. Laringea. Faringearen eta trakearen artean dago. Arnazaren sarrera babesten du eta hitz egiteko ahalmena ematen du. Trakea. Laringetik bronkioetara eramaten duen eraztunez osatutako hodia da. Bronkioek. Bronkioek sustraitxura dute eta arnaza gorputz osotik gorputz guztitik eramaten dute. Bronkioloak. Bronkioen puntan daude eta odol zikina garbiarengatik aldatzen dute. Alveoloa. Ehunez osatuta dago. Bertan gas aldaketa egiten da. Hau da. Oxigeno, karbono dioxidogatik trukatzean datza. Diafragma. Arnazgora eta arnazera laguntzen du. Horretaz aparte bularraldea eta sabelaldea baliatzen ditu. Bitxikeriak. Arnazgora normal batean 500 mililitro bakarrik 350 10 mililitro alveolotara iristen dira. Kaixo, gu Irautza Fatima eta iraitza aparatuko aurkezpen bat egingo dizuegu. Iraitza aparatuko funtzioa iraizketa hondaki sustantzak odoretik heltzean eta kanporatzean datza. Orain, iraitza aparatuko atalak esango dizuet. Iraitza aparatuko atalak hauek dira. Gernu bidea, gernu maskotia, urreterra eta giltzurduna. Orain bidea aurkeztuko dizuegu. Odola giltzurdunetik pasatzen da. Eta hortik pasatzeak hondakinak kanporatzen ditu. Hondakin substantziak gernu bidea jutean, maskulira iristean, urreterra Nutrizioarekin gertuta, oxigenoa mantenugarekin kombinatzean energia lortzen dugu. Hortik, hondakin substantziak ateratzen dira eta iraitza aparatutik kanporatzen da. Horregatik da garrantzitsua nutrizioarekin duen prozesurako. Orain, bitxikeriak izango dizuet. Izerdiak ere hondakin substantziak kanporatzen ditu. Izerdiaren bidez gureleratu bazara errezkatzen da. Kirela egiten duguenean edo bera handia dagoenean. Eta lurruntzean gure gorputzaren